Kaixo, Garbine. Arratsaldeon, Garbine. Arratsaldeon. Bueno, Garbine, kalendaixun gorriz markaute, 2002ko apirilan 15. Bai. Bueno, berez gorri zeon, ostiral santua zalako, baina nerezat are gorriago izan zen, egun hortan ere bikoteak bere buruaz beste intzulako. Olakutan asko, olako zoze pasatzean nina asko galdetzea, ez? Ze pasatzezikon, gizki zeon, ez dakizuke galdera hoxek asko entzun dituzun, eta erantzunek baditu ben. Bai, bueno, badirudi badagoela betik kausa bat, ez? Eta, bueno, hau gai komplexua da. Hemen badia batzuk bullyinga jasan dutelako bere buruaz beste indutenak, edo zorrak zitulako, edo gaitz bat mendera ezina, ez? Eta beti nahi da arrazoi bat aurkitu, naturala ere bada, jentea jakini nahi du, baina nola. Zein zan motiboa, ez? Ze pasatzen zitzaion. Bueno, ondo adierazten du erakusketa horrek. Kanpotik ematen dan itxurak ez badu inongo pistarik ematen, harridura ere reakzio normala da. Baina askotan ez dakigu oso ondo zergatik. Ikusten da, sufrimendu maila ikaragarri badagola, eta sufrimendu maila horri ez ziola berbezalako erantzun bat ematen, ez dala asmatzen hortan. Orduan, bueno, askotan esaten da, gizarte bezala frakasatu dugu, bueno, frakaso maila ezberdina daude. Izan liteke bat, ansiedade, depresio, insomnioari, erantzun bat balekoa ez ematea, ez? Bestela, sufrimendu maila handi bat ez da garatzen, eta horrek ez zaitu eramaten ez dezu beste aterabideik ikusten momentu batian, ez? Hori, kanpotik ikusita, gero presen horren lekuan jarrin behar da, eta seguru honi erantzutea zaila da, zeatik galdera beti hor dago. Pertsona horren lekuan jarri behar da, kasu honetan Iñaki Segurola da zure senarra, idazlea, filologoa, irratian ere askotan entzuten genuen bere ahotsa, irakurri ere bai. Erruduntasun sentimenturik geratu zaizu, Garbine? Beti dago erruduntasuna horrez, eta gero hitz hau gogorra da, eta orduan pixkaixua betu egiten dugu, da damua esaten dugu, ez, bauin banu, eta baina hor harrapatu egiten duzu zure buruan. Ez dakit Agustin Orkiziak lagundu zidan asko hontan, azpitean egin osasun mentalen jardunaldietan luze hitz egin honbeakin, ez? Eta, bueno, nahi ez dolua traumatiko honek bihurtzeu, ez, erruduntasuna hor dagolako. Neri momentu jakin bat egon zen, oso momentu gogorra, pertsona batek esan zian, Garbine zu etza erruduna, bera ez da erruduna, ez bihurtu bera errudun, hau da gaitz bat, eta hemen gauden pertsona asko geunden momentu hartan, edo zein eukidezak, edo zein momentu da. Orduan da, alegin kontziente bat, baina saia zaitez, alegin kontziente bat iten, erruri gabe bizitzeko, ja nahikoa daukazu pasadanakin, ez? Tira, hileta ospakizuna ere iritsi zen, eta hor lagunak, senideak, eta umorea ere izan zenuten. Bueno, guk erabaki genu lehenengo momentutik ez ezkutatzea. Ez aldarri bat egin genulako, baina irutze zitzaigun berak aurreko asteetan nahiko izan zula, ez? Kanpora normaltasun irudi bat ematen, eta bere gaitza ezkutatzen nahiko sufrimendu izan zula. Guk ere zama hori gainean eramateko. Orduan, egon zen jendea beharra sendituzuna idatzi bat egitekoa, herri edabidean uztarrian argitaratzen hasi zian. Eta, bueno, bera hileta zebila egin genion, ez? Beak Euskal Herratian hain ondo ditezuna apaizana, ezin genion, apaiz bat ezin genion utzi, ez? Bere hileta egiten. Eta, bueno, han esan genitun gai izan ginen ni ez, baina gai izan zen jendeak adierazizun behakin bizitakoa azken asteetan. Orduan, ara juntzan jende askontza lagungarri izan zen, nahiz eta oso gordina zirudin, ez? Baina, bueno, nolabait ulertzeko zer gertatu dan, ez? Nei asko gustatzen zait, hankak lurrin askoitiko irratixen kolaboratzen zuen Iñakik, eta nola intzen isoten ekainien omenaldi hori, hirurok, pijama eta guzti gaina, hori... Bai, bueno, umorea aipatu dezu, eta konturatu ginean Iñakik umore beltza handia zuen. Eta, gure artean, hor dago Xaberraren azamamo, teknikaria, eta bion artean hasi ginala erditxisteak egiten, ez? Eta Iñakik ere hau, olgetan benetan hau asko maitezun. Eta konturatu ginen, berak pijamai buruz zintzuten irratsaio bat, ze pijama eskas eta, bueno, itxusi ibiltze zituzten etxian, hil baino 3 bat saio lehenago da. Eta, bueno, gauzak ze paradogikoak dian, bera hilkutxan pijama horrekin zegoen. Orduan hasi ginean, hilkutxan pijama bat jantzita zaudezta. Honi buruz eritzen zuten, tanatorioan ze jantzita egon zintezkezu ez. Eta permanenturiz jartzen du.
Taldi berian bada, ez dakit, bada iradokitzailea ez, gu bizitzen ere turista permanente batzu garela eta bidaia bukatu daitekela zein momentutan. Eta, bueno, hasi ginen nolako umore keinuak egiten, horrek asko lagundu zigun, irratsaio horri amaiera eman berra zeon, etzan bate xamurra izan. Hirurontzat, desenteko tratua pasa genuen horiten, baina, bueno, asko eskertu duzun, ez, hori entzunzunak, baita ere segi genulako naturaltasunez hitz egiten, bainekin eriotaz. Suizidioa eta umorea bi hitzak ari dira tartekatzen, Garbine, badirudi lotu ezinak direla, ez? Uztarri berean, baina era berean askatzaileak ere izan daitezke? Bueno, batzutan kulpable sentitzen zea, bere lagune jarri zioten eskela bat ola nahiko, ganberra bat esango dugu, eta bat baino gai parrea eta zitzaion, ez? Eta esan jo, zertan nahi naiz parrez, ola hil bada, ez? Sufrimendu maila honekin, ez? Orduan, berak askotan esan azun hau bene-benetan hartu ezko beltzegia da. Eta dena olgetan hartzen badegu, txorakeritan hasiko geha, ez? Orduan, tamaina bat hartu behar diogu. Beste batek esan zidan, badala resilientzian doai bat, ez? Umare eukitzea goera olakoa izan dare. Bueno, ez dakit aladan, gui berez sortu zaigu, eta gure artean, berak egingo zuken eran ere, porque askotan... Bazuelako berak ere. Berak bazuelako, guri etzaiguen antinaturala egiten, sortu ite zaigu, eta arindu iten digu zama. Bestela dalako ilunegia, beltzegia, eta, bueno, morbegoa aipatu inigok, baina ikaragarri dramatiko jarri gintezke, eta ez digu horrek aurre egiten laguntzen. Garbine, aipatu dugu hileta, aipatu dugu umorea, omenaldiak ere bai, baina egunerokoan, ondorengo egunak, nola pasatu dituzu, gauak? Gauak. Egunak ez dira igual zailenak, ez? Jendea pres dago, batzutan gehiegi, daukazu jende gehiegi bueltan, ez? Baina, karo, etxea itogarria da batzutan. Lagundu ingo izut eta pentsatzezu, nola dagoa launtzea, ez da erresa. Baina gaua beste gauza bada. Eta justu, osasun mentala orain ere dolu momentu honetan zaindu barrekoa da, hor loa da oso garrantzitsua, eta lehenengo galtzen dena loa da. Orduan, lorik ez da egiten, badago neke handi bat, kolpetik ateatzen da, ez baita suizidioan gai, baita azken asteetan pilatu zaizun hori dena ere ez, hori ere atera egiten da. Eta gero daude, amez gaizto asko, eta hau, behin lo hartzen hasi, lo gehiagoin, baina dena da, alako digestio bat bizi izan dezun tentsio horrena, ez? Eta gero, nik esan nahi dut memoria sobrebaloratu da. Nahi hauko nuke memori gutxi aukiko anu, porque gauza batzuk ezin dituzu burutik endu, hainbat irudi, hainbat elkarrezketa, orduan, ustet ondo lasaiago bizitzeko astutzea erresa da, lagunduko luke, baina ez da norbean esku ere, bai. Denbora hontan, misio berezi bate izan dezuz, pasadan hastien argitara uzan Iñakin azken lana, ganorexia. Nola bizi izan duzu, prozesu hori dana? Bueno, berak bere gaitza gaitzez idatzi egiten zuen. Eta gaitasun handia zuen ez igertzeko, nik hori ala dela uste dut, ez? Baina 3 egun lehenago arte idatzi zuen, eta nik banekin idazten ari zala. Bere editoria Jorge Jimenez Bek hiletan izan zanean esan nion, liburu postumo bat atera behar genula, eta, kosta itezitzaigun bioi sinistea ere, ez? Ordu, edizio prozesu ez da erresa izan, erabakiak hartu behar dira, bea ez dago, bea oso zorrotza zan edizio prozesuan. Joan da Ostiralean aurkeztu genuen, hau utzi zileken kaxoi batian, ez, apartatuta, eta, baingoet gero, baina, batetik ez dakizu gero hobeto ingo dezun, gero erresagoa dan, hori ez da garbi, eta ni gaur gertatuta, ez dakit jarrera batekin, nik ez 2 urte horrek bizirik egon naiz. Orduan, hobea da bere aleitea, bere ondarea zaintzea da, eta ustez zor geniola, ez? Eta zuri ere agen erresago egingo zitzaizun fase bat bukatutzat emateko, ez da? Erresago ez da, berak ez du literatura idazten entretenigarria, berak hausnartu egiten du. Eta, gauza gordinak esate ditu bakardadei buruzkoak, esaten du, lagunek ez, askotan idatzi izan zuen, berak 10 urteala ere izan zuen depresio bat, eta urolako ez dako ditzan, baditu zutabe oso honak, esan ez, zu gaizki zaudenean inorketza ditu behar. Eta berak nahiko garbi adirazia zituen. Orduan, liburuak jasotze ditu gai hauek ere, bere bilaketa espiritualak ere hor daude, orduan,
Bueno, erabatea bai, burutzea eta egin alizatea gauza erra da, baina norberai badu, koste emozional bat. Modu baten Garbiñe terapeutikoa izaten nahi da zuretzako? Ba, izan liteke, neurri batean bada, baina erabaerean, babira, ni aurkezpen egunean esaten duen zeiten, nik aulki honetan, hau bere leku bada, eta beakin beharko luke ez, eta hori festa bada, indezur sekulako lana, aurkezpen eguna bada garrantzitsua egileantzat. Eta hura ez egotia, bueno, nik pixkat impostore sindromean euken. Eta ezkerresku bizeudenek ere, nunda bainaki, ez? 10 minutu lehenago bere bila ere ginen. Bueno, erabatea bada erretxa, beste erabatea ez da. Bere gazi gozoakin. Bai.